Aditu bat gonbidatu dugu, arkitektura doktorea eta EHUko irakaslea Unai Fernández de Betoño. Haupa, Unai, arratsaldeon. Unai, arratsaldeon. Unai, hirigintza eta lurralde antolamenduko irakaslea zarazu, ze iruditzen zaizu zona tensionatuen, eremu tensionatuen lege berri hau? Bueno, legea oro har, legeak baditu gauza onak eta gauza txarrak lege guztiek bezala, baina zentzu honetan orain ona egitera ekartzen gaituen gai honi dagokionez, nik uste beharrezkoa zela nolabaiteko sistemaren batez hartzea alokairuen prezioei muga bat jartzeko, ezta? Nik uste beste herrialde batzuetan badaudela halako kontrol sistema batzuk ezarriak aspalditik, ez dakit, gu baino pixkat hobeto xeo dauden beste herrialde batzuetan, esan nahi dute Herbehereak, Danimarka, Austria, herrialde horietan badaude alokairua kontrolatzeko sistema bat. Ipar Euskal Herrian ere Lapurdin badaude abendutik mugatuta, zenbait udalerri, 24 udalerri, Nafarroa ere apiriletik dauka neurri berdina, eta orain, Gipuzkoa urritik dago, eta falta zaizkigu Bizkaia eta Araba, ezta? Ea, etxeko lanak egin behar dituztenek, pixkate espabilatzen duten, ezta? Esan duzu, argitzal batzuk badituela lege honek, itzaloiek behar bada izan daitezke, bost etxe bizitza baino gehiago dituzten jabei eragiten diela batetik, eta bestetik aurreko 5 urteetan alokairuan egon ez diren etxe alokairuentzat dela. Bai, hori hala da. Nik uste igual ilunagoa da aplikazioa borondatezkoa dela, ezta? Eta zentzu horretan, ikusten ari gara herrialde batzuk, Araba edo Bizkaia bezala, beranduago iristea aplikaziora, ez daukala inolako ondoriorik, ezta? Ez baldin badira politikoak, eta baitare ekonomiaren aldetik herritarrentzat, ezta? Zuk aipatu zuna, hala da, printzipioz aplikatuko dira alokairu berrietan, zera muga hauek, Serpabi izeneko indizeak esartzen dituen mugak, eta baitare 5 etxe baino gehiago dituzten enpresei, ezta? Beraz, ez da, segurazki ez da izango neurri bat, prezioak jaitsiko dituena, nik uste, enfokatu dela beste modu batean, saiakera bat egingo dela prezioak osteko, oso berotuta dagoen alokairuaren merkatua nolabait osteko, eta espero dugu, nik uste, hemendik urte batera, urte terdira, ikustea ondorioak edo emaitzak pixkate zentzu horretan. Unai, etxe bizitza prekaritate faktorerik handienetakoa da? Nik esango nuke, gutxienez azken 10 urtetan bilakatu egin dela prekaritate faktore handi bat. Kontua da, gero eta diru gehiago bideratu behar degula gure soldatatik etxebizitza bat ordaintzera, eta zentzu horretan batez ere alokairu librean dauden maizterrek gero eta esfortzu handiago egin behar dute, eta bestela etxebizitza bat lehen aldiz erosi behar dutenek, gazteek bereziki, inoiz baino esfortzu handiagoa egin behar dute, eta zentzu horretan nik uste prekaritate faktore handi bat bilakatu da. Dala, sindikatu batzuk ere konturatzen ari dira, esate baterako lab hasi da ja etxebizitzaren alorra izendatu du estrategiko bezala berarentzat ere, zeren eta konturatu dira lortu ditzaketela soldata duinagoak eta hobeak eskuratzea langileentzat, baina gero hori baldin badoa etxebizitza bat ordaintzera, ez duela zertarako balio, ezta? Beraz, nik uste bai dala oraintxe bertan prekaritate faktore esanguratsu bat. Gazteak jomugan daudela esan duzunez, Danel, zein da zure egoera galdetu badaiteke, alokairuan zaude, etxe jabea zara, nola ikusten duzu kontu batzuk? Begira, oraintxe bertan nago egoera bastante positibo batean, baina egia da ikusten dudala nire inguruan, jende gazte asko, non bere etorkizunean, lan hitz egin dugun etorkizunean honen inguruan, ez dute posible ikusten, en plan, como zulo honetatik irtetzea. Ze alokairua etengabe igotzen ari da, etxearen erosketa geroz eta erreserbatua dago, nola esaten da, etxe asko dauken jendia, jabe, edukitzaile handientzat eskatek asko, eta akumulazio prozesu honetan gehien daukanak gehiago izatea bideratzen du, eta gutxien daukanak gutxien dago izatea, orduan gabitz, como aislatzen populazio guztia bi multzo hauetan, non edo badaukatu etxe bizitza edo ez, baina nik galditu naz pixka bat txundituta borondatezko aplikazioaren asuntuarekin. Ez nekien bazeudela borondatezko legerik. Eta noren borondatezkoa da? Hori da.
Bueno, autonomia erkidegoetako gobernuen borondatezkoa da printzipioz, eta esate baterako Alderdi Popularrak egitatzen dituen zenbait autonomia erkidegok, esate baterako Madrilek Ayusok jada esan du ez duela aplikatuko, beraz, hori izan daiteke kritikatu daiteken gauzetako bat legearen inguruan, baina zorionez, gutxienez, EAN eta Nafarroan aplikatuko da muga hau. Liburu bat ere idatzitakoa zara, erakutsi zai, etxearen korapiloa askatzen, nola askatu? Etxearen korapiloa nola askatu. Hori da. Ze kontatu nahi izan duzu, hor neurri desberdinak proposatzen dituzu, 32 okrazpalima gaude? Bai, 30 neurri proposatu ditut, etxe bizitzaren arazoa hobetzeko asmoarekin, antolatu izan ditut 3 alor ezberdinetan, politika, ekonomia eta soziedadea edo gizartea, pixkat alor klasiko batzuk, eta beraz dekalogo bat ezarri dut eskaintza honditzeko, alegia etxe gehiago eoteko, bestetik 10 neurri beste dekalogotxo bat prezioak merkatzeko, orain hitz egiten ari gara alokairuaren mugaz, baino badaude beste neurri batzuk, esate baterako espekulazioaren aurrean ere zenbait neurri hartu barko lirateke, eta gero baita ere gizartearen alorrean esaten duana da ziurtasuna eskaini behar zaiela batez ere alokairuan dauden maizterrei, zen oraintxe bertan ezin dute beraien bizi proiektu bat garatu alokairuan mugatuta dagoelako hemendik 5 urtetara alokairuaren kopurua, eta hori berritzen den bakoitzean prezioak igotzen dira, orduan, pixkat hor 3 dekalogotxo edo bildu ditut liburuan, eta nik uste egingarriak direla. Garbine, gazteek ezin dute bizi proiektu bat eraiki? Ze iritzi duzu? Behin ezin izan dugu, gu gure garaian gazte ginenen ere zaila zen, baina guain kasik ezinezkoa. Nik ez dakite, hasteko ez dut zure liburu irakurri eta hori falta dut, baina esango nuke espekulazio hori dela lehenbizita behin eten behar dana, eta beste guztia, haigia beti arazo berberian, diruak agintzen du, eta gero esaten dugu etxe bizitza eskubide badala, eta kontraesan hortan, ez dago konponbideik, ez bada espekulazio guzti hori, eta hori dana bertan bera uzten, ez dakit. Aipatu diguzu, Hego Euskal Herrian martxa desberdinetan goazela, provintzia batzuk behintzat. Ipar Euskal Herrian, bertako egoerarekin diferentzia handiak daude, ez dakigu ezagutza hori baute daukazun? Nik uste ezberdintasun handiena bidasoaren alde batera eta bestera gure herrian dala besteak beste gazteek alde egiten dutela gurasoen etxetik Ipar Euskal Herrian 5-6 urte lehenago. Bada alde bat oso esanguratsua eta lotuta dago hain zuzen ere nik liburuan aipatzen dudan helburu edo neurri nagusiarekin eta da alokairu sozialeko etxe bizitza askoz gehiago eskaini beharko genituzkela Hego Euskal Herrian, oraintxe bertan etxe guztien 2,5tik behera eskaintzen ditugu, eta Ipar Euskal Herrian 11 inguru daude. Horrek esan nahi du gazte batek gurasoen etxetik alde egin nahi duenean, badaukala bere eskurago dauka, etxe bizitza merke, duin eta iraunkor samar bat, eta zentzu horretan nik uste torre egin beharko luketela administrazio publikoek apostua, hemendik datozen urtetarako etxe bizitzaren arazoa konpontzen hasteko. Unai, eta epe laburrean, arazori konpontzeko edo buelta ematen hasteko itxurari gartzen diozu? Nik uste batzuk esaten dute eraiki eta eraiki egin behar dela, nik uste zehozer eraiki behar dela ez dela aukatu behar, leku konkretu batzuetan, baina nik uste ikasi behar dugula segertatu zen adreioaren buruian, da zentzu horretan eraiki behar dugula gutxiago, modu doituago batean, eta batez ere hirien barnekaldera, ezta? Eta gero kontuan izan behar dugu baita ere, ez dela eraiki behar edozein gauza, orain esan dudan bezala nik uste alokairu soziala bultzatu behar dugu, alokairu soziala da alokairu mota bat, non maizterrek ez duten ordainduko haien soldataren 30% baino gehiago, eta nik uste, kopuru egokia izan daitekela, eta azkenik esan behar da baitare, behar diren alokairu sozialeko etxe batzuk jada eraikita daudela. Gertatzen dena da, beste leku batzuetan daudela, edo utxik daude, edo turismorako bideratzen dira, orduan, hoiek ere, saiatu behar gara kaptatzen, harrapatzen, eta alokairu sozialera bideratu. Unai Fernández de Betoño, arkitektura doktorea eta EHUko irakaslea, eskerrik asko benetan. Eta ea liburu irakurri eta kako batzuk harrapatzen ditugu. Ea korapilo askatzen dugun. Eta horreza baina. Mila esker Unai. Eskerrik asko.